Leko 6:16 bana amaitu da azkenerako Celtak eta Realak Balaidos futbol zelaian Bigon jokatu duten lehen mailako 9. jardunaldiko norgehiagoka eta honen bestez Sergio Franciscoren taldeak beste puntu bat eskuratu du gora ezagun. Batetik Celtak bana berdindu zuela Atletico Madrilen aurka aurreko jardunaldian Balaidosen, Realak berriz hutseta bat galdu zuen Raioren aurka eta horren ondorioz gaurko norgehiagoka honetara azken postuan, 20. postuan iritsi da Sergioren taldea. Atzo Mallorcak Sevillari Sánchez Pizjuanen 1-3 irabazi ostean. Kontuak horrela, hauexek izan dira bi entrenatzaileek, bai Claudio Giraldezek eta baita Sergio Francisco atera dituzten 11koak, 3-4-2ko sistema ezarri du zelaian entrenatzaile galiziarrak. Radu izan da ATP-an, atzealdean 3ko lerroa Javi Rodríguezek jokatu du eskuin aldetik, Starfelt izan da erdialdean eta Marcos Alonso ezkerraldean. Hegaleko jokalari aurreratu moduan eskuinaldetik Mingueza izan da eta ezkerraldetik Carreira, zelai erdian barnekaldetik Ilaiz Moriba eta Hugo Sotelo, eta goian eskuinaldetik Jutglak jokatu du, ezkerraldetik Pablo Duranek eta goian Borja Iglesias izan da. Reala berriz, 4-3-3ko sistemarekin irten da, hor zenbait alternatiba izan zitzakeen, Sergio kateratako 11ko honek, batzuetan erronboan jokatuko ote zuen, beste batzuetan bosterdiko atzelarirekin, azkenean 4-3-3ko iko sistema ezarri du. Remiro izan da ATP-an, atzealdean 4ko lerroan Jon Mikel Aranburu jokatu du eskuinaldetik, Haienek ezkerraldetik, Txaleta Txar eta Zubeldia izan dira atzealdearen erdialdean, Gorrotxategi jokatu du euskarri moduan, Jangel Herrera gaur debuta egin du, Venezuelako jokalariak eta Brais Mendez barnekaldetik laguntzaile zituela, eta goian eskuinaldetik Barrenetxea izan da, ezkerraldetik Sergio Gómez eta goian puntan kapitaina Mikel Oyarzabal, epailea Juan Martínez Munuera izan da, eta, egia esan partida hasiera Realarena ona izan da. Lehenengo minutuetan batez ere ikusi dugu nola Sergioren taldeak presioa altu egiten zuen, intentsitate handiarekin, eta horixe behar zuen, gaur Balaidosen 3 puntuak eskuratu nahi bazituen, edo behintzat 3 puntuen borrokan egon nahi baldin bazuen, eta hasiera horretan lortu duela esan daiteke, baina berehala amildu da taldea, izan ere 20. minutuan oso jokaldi ona egin du Celtak, baina beste behin ere Realaren atzealdeko akatsak garesti ordaindu ditu Donostiako taldeak, eta ondorioz Jutglak hasitako jokaldi batean Minguezari zulora egin diote pasea, bertan Haienek marka galduta zeukan, Minguezak arearaino joateko beta izan du bakarrik, atzean zeukan Pablo Duran, Zubeldia ez da iritsi, eta ondorioz Zeltako arrobiko jokalariak 1-0 ezarri du. Buru gainetik ura erori zaio Realari, egia esan etzen bat ere egoera erraza Sergioren taldearentzat, eta beste behin ere esaten ari gara, esan dugu partida hasieran batez ere Reala ongi ikusi dugu, intentsitate handiarekin presionatzen, eta gainera ikusten genuen Celta behin eta berriro atzetik ateratzen saiatzen ari zela, baina ez zuela lortzen garbi ateratzea baloia, eta horregatik Realak Celtaren zelaian zenbait baloi berreskuratu ditu. Horren errudun nagusietako bat, positiboki noski ari gara esaten, Realak lapurtu dituen baloiak izan direlako, Jangel Herrera izan da, gaurkoan egin du debuta Arestian aipatu dugun moduan Venezuelako erdilariak, Gironatik fitxatu zuen Realak, baina min hartuta egonda denbora luzez eta ondorioz gaur arte ez du talde txuri-urdinarekin debutatzerik izan, eta hor zenbait baloi berreskuratu ditu, baina gero zehaztasun falta eta sakontasun falta, beste behin ere horiexek izan dira gaurko Realaren arazo nagusiak. Sergio Gómez berriro ere erasora pasadu, Haienek jokatu du aurrezkerralde horretatik hasieran, eta golaren ostean erreakzioa ere ez da berehalakoa izan Realarena, ikusten zen nahi eta ezin bazela azkenean talde bat konfiantzaz ez dagoenean, gero
zaila izaten da horri buelta ematen eta esan daiteke Realari horixe gertatu zaiola gaurkoan. Ikusi ditugu bai Barrenetxea, bai Oiartzabal, parte hartzen batez ere Barrenetxea ikusi dut oso onginik Jangel eta Barrenetxea esango nuke izan direla lehen zatiko jokalaririk nabarmenenak. Eta saiatu da Reala buelta ematen, baina 45. Minutuan iritsi zaio teoria mintzat oparia izan beharko zukeena. Epaileak bigarren txartela erakutsi dio Starfelti eta ondorioz Zeltako erdiko atzelari suediarra kanpora joan da eta Galiziako taldea 10 jokalarirekin geratu da. Bigarren txartel hori nabarmena izan da, korner batean Jangeli bultza egin dio baloia jokoan etzegoenean eta apropos bultza gainera, eta ondorioz epaileak bigarren txartela atera eta txartel gorria erakutsi dio Karl Starfelti. Egia esan oso jokaldi inozoa izan da eta behar bada Claudio Giraldezek gaur gauean eta baita Karl Starfeltek berak ere, Zeltako kapitaina baita gainera, buelta batzuk emango dizkiote horri, ez baita posible. Eta esan dugu epaia Martinez Munuera izan da, egia esan partida ongi eraman du, ez da inongo jokaldi polemikorik izan, eta bigarren zatian Zeltak aldaketa bikoitza egin du logikoki, Sotelo kendu du eta Carlos Domínguez atera erdiko atzelaria. Hor Sotelo lehen zatian partida nahiko diskretua egin duela esan daiteke. Orokorrean Zeltak ere ez du baloia askotan eduki eta gehien bat Mingueza eta Jutglaren egal horretatik joan da. Ilaixere nahiko parte hartzaile ikusi du, behar bada normalean baino aurrera tuxeago. Eta 48. Minutuan Realaren lehen gola iritsi da, baina epaileak balio gabetu egin du barrak begiratu ostean. Ander Barrenetxeak Mikel Oiartzabali sekulako pasea sartu dio, Eibarko aurrelaria bakarrik zela, baina epaileak jokoz kanpo zegoela iritzi dio eta ondorioz ez da gol hori kontatu. Realak jarraitu beharra zeukan, 10 aurka, esan Starfelt kalera bota dutenetik testu ingurua asko aldatu da, baina horrek haren nabarmenago utzi ditu Realaren hankazuloa gaurkoan, eta da 10 jokalariren aurka ere ez dela gai izan zenbait aukera sortzeko. Bai, egia bigarren zatian aukera gehixeago behintzat sortu ditu Donostiako taldeak, baina ez behar zituzkeenak behar bada, eta nik uste hortxe dagoela gakoa. 54. Minutuan Mingueza eta Borja Iglesias kendu ditu Javi Rueda eta Hugo Alvarez sartzeko. Minguezak partida bikaina egin du, bai erasoan, bai atzealdean. Egia da Barrenetxearekin apur bat sufritu duela, baina oso ongi utzi dio Donostiako aurrelariari. Eta Borja Iglesiasek, ez da asko agertu, badakigu area kanpoan eta presentzia handia duen aurrelaria dela, baloia bizkarrez hartu eta babestea gustatzen zaion horietakoa, baina gaurkoan ez du bere arratsa izan. Eta Hugo Alvarez eta Javi Rueda atera dira esan bezala, Javi Rueda erdiko atzelari moduan, Hugo Alvarez hortxe kokatu da, ia Borja Iglesiasen lekua baino pixka bat atzerago, eta 54. Minutua zen, Realak gol bat sartu berri zuen, baina ez ziren gauzak ateratzen, aldaketa egin du Reala, Jangel kendu eta Pablo Marin atera. Jangelek esan du gaurkoan debuta egin du eta jada erakutsi du zer eman diezaioken taldeari. Behar duen hori, ez? Aurkariaren zelaian baloiak lapurtu, jokalari erkin erasora iritsi, gero zehaztasun falta eta zehaztasuna ez edukitzea, hori askotan ere landu egiten da, zalantzari gabe, baina batzuetan zorte kontua ere izaten da. Eta horregatik, Herrera kendu du eta Pablo Marin sartu, badakigu Sergio Franciscok zenolako konfiantza duen Pablo Marinengan, baina honekin ere gauzak ez dira aldatu. Hauekin bai ordea 77. Minutua gakoa izan da, oso garrantzitsua. Haien eta Brais kendu ditu Sergiok, haienek partida kaskarra egin du gola
bere hegaletik iritsi da eta ez zegoen inondik inora ere bere postuan. Horren beste esan dezakegu Braizez, ez du partida ona egin, baloi gutxi berreskuratu ditu, aurrera paseak sakonean sartzerako garaian eta eskasi ibili da Mosekoa, eta euren ordez Carlos Soler eta Gonzalo Guedes bi fitxaketak atera dira, eta esan oso ongi funtzionatu dute bai batak eta bai besteak, eta garrantzitsuak izan dira batetik Gonzalo Guedesi. Badakigu Gonzalo Guedes jokalari azkarra dela, izkin egiterako garaian abila, eta gaurkoan horixe ikusi da, horixe eskatu dio Sergiok, zuloetatik lasterka egiteko eta alik eta azkarren area zapaltzeko vertikaltasun horrekin, eta esan daiteke lortu duela batean, eta Carlos Solerrez zer esan ez, gero aipatuko dugu, baina oso garrantzitsua izan da, eta, zelai erdi horretan ere nik uste Realak bi jokalari hauek atera direnean beste oreka bat izan duela. Zer gertatu da? Sergio Gómez pasa behar izan dutela atzera, eta Zeltak ere aldaketa egin du, Jutglak kendu eta El Ablelauli atera du, Jutglak ere partida ona egin du, esaterako berak ekin dio Zeltaren golaren jokaldiari egia esan, eta horre, benetan gol ona sartu du Bigoko taldeak. Eta Realari pixkanaka denbora agortzen ari zitzaion, jada erasora joan behar zeukan Derrigor, Aranburu kendu eta Barrenetxea ere kendu ditu, Aranburu, partida diskretua egin du, egia esan ez da asko agertu erasoan, ez da oso jokalari erasokorra, baina gaurkoan bereziki gutxi esango nuke, eta Barrenetxea berriz, esan dugu hasieran, Jangel bezala Realeko jokalari onena izan da zalantzari gabe, eta euren ordez Karrikaburu eta Zakarian atera dira. Zakarian eskas, oso eskas, baina Karrikaburu ongi. Ikusi da, pixkanaka konfiantza hartzen ari dela, arean geroz eta presentzia gehiago du, baloi bat hortxe dauka, baloi bat hortxe izan du, baina Raduk Zeltako atezainak esan erantzun bikaina eman di horri, eta ondorioz, ezean geratu da, baina orokorrean Karrikabururen minutuak onak izan dira, eta nik uste hau beste froga bat izan dela ez, Sadiken aurretik bai edo bai egon behar duela. Sergio Franciscori gauza asko kritikatu altzaizkio Realean daraman denbora honetan, bai taldearen jokoa, zenbait jokalariren jarrera ez ongi kudeatzea, eta beste bat noski aurrealde horretan Sadik Karrikabururen aurretik sartzea. Hori, zaleek ez zuten ongi hartu, nik uste zuzendaritzak ere ez, baina askotan futboleko merkatuak horrelaxe funtzionatzen du, eta Sadikek ez baldin badu jokatzen, behar bada gero Realak ezingo du ezertxo ere atera, Nigeriako aurrelariaren gatik, eta horrela funtzionatzen du futboleko munduak, eta horrela da. Minutuak aurrera, Zelta pixkanaka atzean sartzen, nabarmen xamar, Reala zen hor puntua bai edo bai behar zuena, altzirela 3 puntu. 85. minutuan Pablo Duran kendu eta Fran Beltran atera du, hor atzealdean naiz eta Fran Beltran erdilaria den hor atzealdean eta defentsa lan horietan presentzia gehiago eduki beharra zeukan Zeltak. Eta 89. minutuan Gonzalo Guedesek aurretik izan du, beste aukera bat, Solerri erdirak eta jarri eta honek bakarrik banakoa egin du, abisuak eman ditu Realak, aurretik ere El Abdelauik sekulako aukera izan du, pare bat minutu lehenago, oraindik ere nik uste horri jokaldi horrekin bueltaka izango dela Zeltako aurrelaria, baina kanpora joan zaio eta ondorioz odolkiak ordainetan Realaren gola etorri da. Eta horrela amaitu da partida, egia esan, nik gauzak labur biltzearen edo nire ustez Sergio Franciscok ez du taldean jarraitu behar. Iruditzen zait gaur taldeak partidaren zati oso batean eman duen irudia eskasa izan dela, arimarik gabeko talde bat ikusten da, jokalariak frustrazioz daude, eta zaila da honi buelta ematea, gaur behintzat puntua salbatu du esan bezala Realak, baina iruditzen zait beste aldaketa bat behar dela, beste norabide bat hartu beharra dagoela, eta hori esperientzia gehiago duen entrenatzaile batekin egiten da. Ikusiko dugu ea zer gertatzen den hurrengo orduetan, baina horixe,
Zeltak bat, Realak bat, Balaidosen.